eguerdion eta ongi etorri areto nagusira. Aurten urte garrantzitsua da Gerediaga elkartearentzat, 50 urte, beteko dira berehala Durangoko azoka martxan jarri zenetik. Eta atzera begiratzeko bezain beste, probestu nahi izan du Gerediagak aukera hori, aurrera begiratzeko eta eztabaida batzuk planteatzeko, ez? Areto nagusia zena gogoetaren plaza bilakatu dute horregatik, eta Euskal Kulturgintzaren plaza nagusi den azoka, Euskal Kulturgintzari buruzko gogoeta gune ere bihurtu nahi dute. Espazio honetan beraz, kultur munduan pilpilean dauden gaiei buruzko eztabaidak plazaratuko dira, 3 gai landuko dira, bat atzo landu zen, bestea gaur daukaguna. Gaurkoan Euskal Kultura nola bultza da nolabait solasaldi eta mahainguru hauei lotura ematen diena, hau da, kulturgintzaren sostengu ekonomikoari buruz hitz egin nahiko genuke. Ordu eta erdiko saioa izango da, eta gurekin dauzkagu solasaldi honetarako Xabier Gantzarain eta Maite Arroita Jauregi. Aurkezpen txiki bat egingo dut, arte historialari eta arte kritikaria da, Xabier Gantzarain, eta gertutik ezagutzen ditu kultur politikaren argi eta itzalak. Maite Arroita Jauregi berriz, musikaria, Mursego ezizenarekin ezagunagoa behar bada musikaren esparruan. Eta, ibilbide 3 disko argitaratu da dituzu, okerrez banago, ibilbide horretan autoekoizpenaren aldeko autua egin duzu. Elkarrekin solasean jarri nahi izan ditugu, bakoitzaren esperientziatik ere izango dutelako zer esana gai honi buruz, ezta? Ezer baino lehen, ezaki lehenago horrelako saltxaren batean elkarrekin tokatu zareten. Ongi etorri areto honetara, ezaki, Durangoko azokan gaude, hasteko nola bizi duzu azokako zaratau guztia zuek? Ez dakit, niretzat oso diferentea da orain, eta orain dela urte asko etortzen hasi nintzenean, seguramente beste ilusio batekin etortzen nintzen, eta orain ondo dago ikusteko ze sortzen da, ze produzitzen da, urtean zehar, baina pixkata gobiantea ere bada ez, hainbeste jende eta hainbeste kontu. Eta niretzat aldatu egin da orain beste era batera biziet hori, lasaiago edo. Ni behantzerako, ez dut bizioin lehen bizinean moduan, noin azkenengo 3 urteak etorri naiz saltzera, estanean egotera eta diskoa saltzera, eta urten beholan izan da, ostiralean egon izan diska saltzen, eta, oin da egun eta momentua ondiokan ez dutena ez naizela mugitu bide utxetik. Ez dakit. Eta ni ez nago oso eroso alako lekuetan, ez dakit. Eta justo Durangon. Ez nahiz hasiko kaina sartzen, baina danok dakigu urte guztian erosi aldirala disko eta liburuak, eta nahiz eta badakigu Durango beharrezkoa den disko eta liburuak saltzeko. Gaurko gaia kulturgintzaren babes ekonomikoa da, hitzak bera badu konotazio bat, zertaz babestu behar du kulturak? Ez dakit, babestu behar duen ere, zertatik edo... Nik uste dudana da kultura hitz egiten dugula eta oso zaila dela zertaz ari garen definitzea, batetik hori. Ikusten duzulako, derrepente esaten, dena da kultura, jane dana kultura da, dena da kultura, ez? Ordan, ez dakit nola zentratzen den eztabaida hori, eta Sarasuak irratian aipatu zuen kultura enlatatuaren kontura nola ekarri hori, ez? Ze uste dut oso diferentea dela kultura enlatatua deitzen dion hori, hau da produktuak, liburuak, diskoak, eta bestea kultura hain zabal ulertuta, ez? Bizimoduarekin eta ohiturekin eta guzti horrekin lotuta. Orduan, ez dakit zertaz babestu behar duen ze kulturak. Igual batek jendearen gandik babestu behar duta, besteak kulturatik bertatik babestu behar duen.
Bueno, ni berakin bat nator, ni egun hauetan egon naiz pizka pentsatzen eta saiatzen nire buruari definizio bat eitzen zer dan kultura. Eta heldu naiz, bueno, igual izango da oso simplea, baina heldu naiz punto batera, niretako kultura dela da jakintza. Osea, da herri ororen jakintza, o bai, alako metafora bat itxikotan da burmuinan dako janarixa. Netako hori da kultura. Eta kultura gara dano, osea, kultura gara danok eta kultura dago leku askotan. Eta gero, pizkat, kultura edo ganorazko kultura, edo bebai oso eztabaidagarria da, balio duen kultura, edo benetan kalitatea duen kultura izan behar da, norberari moduren baten eraldatzen detzana, ez? Eragina duena, ez? Hori da, eragiten detzuna moduren baten. Bai honian, bai txarrian, edo bai, hori izan behar du kultura. Gero nik indot lista luze bat, ezakin da zuen iruditzen jatzuen pizkatolan aipatzia bizkor, edo ezakitu oso simplea norrela esatea, baina nik jarri dut adibidez elitismotik babestu behar dugula kultura. Hau da, ez izatea gutxi batzundako bakarrik, baizik eta guztiontzako, eta momentuan agintian daon horren gustoko dan zerbait ez izatea, baizik eta, bueno, herrian dako, edo herritarrak bepentzautako zeo zer. Gero ez izatea ibaipino zerbait homogenoa eroplanoa, ez bihurtzea, askotan bihurtzen dan bezala zeo zer ikusgarria estan, invisiblia, ez deixala egilea, ero eragilea gaiendu lana nahizetan loatatua izan, lanen latatu horren gainetik, edo ez dadila izan askorentzat, pentsatzen dugu politikari askorentzat, ez? Dala zerbait, denpora pasa bat, edo, garrantzirik ez duen, zu aipatu dozu lehen zifretan 0,5 Euskal Gobernuko... Bai, ala ipatu zuen lehengoan Laura Mintegik, aurrekontu osoaren 0,5 dala kulturari ematen zaiona. Baina, aurrekontuetatik aparte, zuk telebista bizten baduzu, albistegi bat ikusten baduzu, kulturako albisteak dira, azkenak, amableak, jendea irri batekin usteko, edo lasai xamar usteko, eta, azkenean da, dekorazio edo adorno baten funtzioa betetzen duena, ez? Hor, aipatu duzunean denbora pasadena, eta esan nahi dut. Eta gero, badakigu denok, ez? Baina, 121 bateko beza, hori jarri du, benetan kultura importaz jakon jende batek, ez? Ez dela, esen jarriko bez hori, ez dakit. Gero gaiendu behar dela bakar produktu txaizatetik, kultura gehiago dala, talako... Gero ez dakit, gero dira nire iritziak, ez? Baina askotan kultura moderno bat bilatzen gauzenean, jotzen dugu txapuzara horteradara, edo, ez pentsatzia hor, kultura modernoan, esplikatzen naiz, ez? Bilatzen dugula kultura modernoa, super guai den zerbait, eta gero ateratzen zaigu txapuza bat. Eta gero iruditzen jate interesgarria, pentsatzia kanpoti datozen kulturak askotan guria baino hobiak dirala, edo askotan hartzen dugu referentzia kanpoko kulturak pentsatzen guria baino hobiak dirala, hori benetako arriskua da. Hori beti egon da, ez, komplejo hori, edo kanpoti datorrena beti da hobea, ez, kanpoti datorrelako. Hori, benetako hori horretaz babestu behar gara. Azoka batean gaude, merkatu batean nola ere bai, beste gauza asko ere bada Durangoko azoka, baina, hemen honen leitmotiv nagusia urte askoan izan da, liburuak, diskoak saltzea, ez? Badirudi, bakoitzak zuen esparruan hartu dituzuen erabakiak, merkatu logika horretatik, aparte xamar edo ibili direla, ez dakit horrela bizi duzuen. Nik azaldukot pizkat nire esperientzia, nire esperientzia, zelan derrepente azten naizen, ni izaiz azten naiz jotzen, ze proposatzen deste kontzertu bat, ni bakarrik,
badakizue, nik beti lagundu izan ditut beste talde batzuk, eta proposatzen dezte egitea kontzertu bat, ni bakarrik musika esperimentalaren kontestuan. Orduan da, hartzen dut lupa, eta itzen ditut kantu batzuk, noia Bilbora jotzen dut, tal. Hortik ja, jendeari gustatzen jako asko, jotzen dut Ibarko Gaztetxean, eta nire laguna Ander Barrius, oin nerekin da biena teknikoa, esaten ez da, honekin grabau inbar dugu, zer grabau. Egun baten noia estudiora, grabatzen dut CD bat, eta, bazten naiz kontzertuak ematen, eta hori, CD hori autoekoiztua da, ni grabatzen dut, dana, maketa zinua, eta, laguntzarekin, baina, do yourself, hori nik itzen dana, eta gauza doi aurrera, eta gero ja bideutxek proposatzen ez da dizke egitea, eta ja bideutxekin, eta holan. Eta inoiz, gero esaten dut, merkatura begira ez, itzen dut nik, nik inizan ditu gauzak nahi dotelako, ez? Ez pentsatzen, merkatura esaten dozunean zer, ez pentsatzen saltzen edo ez, baina, karo, nik esaten badut, bebai egon ez pentsatzen un hauetan etxia, zetarako ineban CD bat, karo, CD bat kulturan latatu hori ineban saltzeko, ez? Orduan igual nibe nao, merkatuan barruan, bestela ez neban ningo CD bat saltzeko. Baina, karo, nire beste asmoetako basan, nik itzen dut CD bat, amortizatzeko gaztau duten dirua CD hori fabrikatzen eta grabatzen. Orduan ezakit. Baina, eta gero bai saiatu nintzen ipintzen alako azal bat, zorro bat kartoizkua, gero, hemen dakagun Victor Iriartek egin zituen xagusar guztiak, eskuz guztiak, desberdinak, bada, objektu polit bat, bai, ezakit. Baina, ezakit, zueri ere galdetzen dut, CD bat badakat, ja merkatura begira nago, ez moduren baten, CD bat saltzen jartzen badot, bestela oparitu ingo neuke, dino neuke. Bai, hor, merkatuaren kontuarekin eta pixkat zea horrekin lotuta, ez dakit nola zen, baina kulturari eskatzen diogu halako purutasun bat, merkatutik ate gotea edo, beste zerri eskatzen ez zaiona. Eta, klaro, gure burua, gure bizitza, erabat dago baldintzatuta merkatuaren gandi. Zan nahi dut, merkatuak agintzen du gure bizitzako gauza guztietan, ez? Eta horren barruan sartuko nuke kultura. Uste dut ez daukala beste erremediorik. Segun behintzat zabalkunde bat nahi badu eta distribuzio bat eta heltzea nahi badu jendearen gana, ez dauka beste modurik, ez? Bai, ontsa esan duzula, geroko hori izan galdera bazan, baina, karo, bideutxetaz ari gadela eta bideutxe da elkarte bat sin ánimo de lucro, irabazi asmori gabeko hori. Baina, karo, nahi badoguz diskuak distribuidu, ja jo behar dugu enpresa batera. Derrigorrezkoa da. Eta diskoak egitea nahi hori da. Eta diskoak egin, fabrikatu nahi baditugu ere, fabrika batera, enpresa batera jo behar dugu. Ez que ez dago... Igual, kontua horren barruan, eta hori horrela izan da, ze aukera daude disidentziarako, nola baita esateko. Denok operatzen dugu eskema horien barruan, ez? Baina, eskema diferenteak badaude, lan egiteko modu diferenteak badaude. Ez nahiko nuke pixka bat horieta zitze egitea eta zuek zein dituzuen nahiago. Bai, ez dakit, hemen oso ezagunak diren ereduak adibidez gaztetxeenak eta olakoak oso presente dauzkagu denok, ez? Eta nik uste dut hor, badagoela nolabait mugimendu bat edo dinamika bat, ia inertziaz funtzionatzen duena, eta mundu guztiak ezagutzen ditu baldintzak zein diren, eta prest dago hor sartzeko nahi badu noski. Baina hori da bat, eta bestea da zer egiten duzu liburu bat idazten baduzu adibidez. Jar dezakezu PDF bat sarean eta listo, ez? Baina hor nik uste dut kontu asko daudela, nolako edizioa nahi duzun, nola eta noraino iritsi nahi duzun, edo zeinen gana iritsi nahi duzun, eta hor ez dakit zenbateraino dagoen, edo disidentzia horrek nola funtzionatzen duen, ez? Hor ez dakit zein diren gakoak.
Ikusi behar da hori berak zen da bena, ze goeratan, ze produktu, ze nola, segun ze... Zakit da, oinai burura etortze jata, aipatzen oso nian gaztetxeak eta hori, aurrekoan egon ginen, bueno, Casa Maravillas, Patio Maravillas, Parkatu Madriden, eta gero, bueno, kontauko etzuet bez, ez dago hain urruti be Astra Gernikan, ez? Baina Patio Maravillasen adibidez, iten dira, ez dakizen, mila ekimen, eta bat adibidez da autoenpleua, ez? Badagoz mutil batzuk, Patio Maravillasen, itzen da dena zerbezia, eta gero saldu itzen dabe. Orduan, trukian, euroke, oza, inbia dabe prestazio gehiago Patio Maravillasi, beste edozein partaide baino. Eta gero, adibidez, honek egunetan Leire López Agonda kontatzen, zelan Astran be, adibidez, antzerki talde bat doia antzeslan bat prestatzera eta ensaiatzera, eta Astrak lagatzen dutzu, denok zagutzen duzu Astra, ez, Gernikako gaztetxe. Astrak lagatzen dutzu lokala, baina gero egon bartzara prest, saio bat egiten gratis, edo, gratis, edo han aurkezten lana, edo, bai dauz moduak, holan, trukiak etxeko. Bestelako eredu batzuk edo behar bada, ez? Eta nik uste dut gaina geroz eta gehiago ari direla zabaltzen, olako, ez dakit, komunitateak ditu edo, ez? Piskat, hola funtzionatzen dutenak. Hau da, nik ezagutzen dituan ereduak adibidez, mata askoitin, piskat, holako kontua da, baina Azpeitin era bat diferentea da, Azpeitiko kultur maila, baina nolabait azkenean komunidade bat sortzeko lana hartzen du, ez? Ez da bakarrik... Badago base bat lehen. Hori da, ez da bakarrik programatzea edo, ez? Piskat, nolabait sare bat osatzea ere bada eta hori, komunidade bat, jendea elkarrekin lanean jartzea eta nik uste dut eredu horretara geroz eta gehiago ari garela hurbiltzen, ez? Bai, adibidez, berri sueltauko naiz, baina adibidez, esketortze jataz gauzak, adibidez bide utxori izango zen. Nire hori musika mailan, ez, izango zen hori. Danon artean eitzen deulan, laguntzen gara bat abestiari, eta gero, azalduko igual pizkatze, gero bultau behar gara horreri, baina bai, da komunitate bat, dano gara talde bat, dano gauz elkarte berdinean, eta laguntzen digu elkarri, gero, azaldukot gero baiz. Bai, ez, sartu gaitezke utxerera, nik banokan puntu bat hemen zala prekarietatearena, ez, azken aldian zoritxarrez, asko aipatzen dugun gai bada gizarte osoan, ez. Nik, askotan pentsatu izan dut horretan, artistek orokorrean prekarietatea zertzen lehenagotik ere ondo ezagutzen zutela, ez? Beraz, behaien esperientziatik zer aportatu diezaiokete gizartea izan. Nik uste eta bide hutsen eredua izan daitekela beste mota bateko antolakuntza batzuk pentsatzeko ere oinarri bat. Nahiko nuke esplikatzea. Bai, hola, esango zuet pizkate lau berbetan, hori, bideuz gara irabazi asmo, hori da supersaia, irabazi asmo gabeko kultur elkartea, ez? Gero, elkartea denez, gauz bazkideak. Bazkideak gara taldiak, edo, nire kasuan, bakarlariak. Eta gure aportazioa elkarte horretara da, dira, gure lanak, osea, diskuak, eta, hori, apunto batzuk hartu ditut, ez da disketxia, osea, ez da enpresa, osea, ez da disketxe, ez dalako enpresa. Eta ez duelako diskua ordaintzen, osea, lehen sasoi baten itzen zan, ez, disketxeak ordaintzen zetzun diskuak, kasu honetan, ez. Gero, eta bide hutsek zitzen dago, eskintzen dago struktura bat. Web horri bat, web horrian, akasu bakoitza daka bere ataltxua, bere horrixa, oza, talde daka bere horrixa, gero dago agenda, gero adibidez, karo, zulu taia badatu esan ozen, kitik eta hori, taia badake mail, tontokeri bat emon aldau, baina dake mail lista bat periodistak, kontzertu antolatzaile, den da distribu... Osa, ia dake, lehen hauti dake sare bat egin da, ez? Eta horretan be laguntzetzue. Eta gero, eta banaketa ere egiten da bideutzen izenean. Kontatzen zezten zelan, gukitzen dugu banaketa gorrekin, eta nik ez nik izan hau, baina gor da bera interesatzen dana, ez?
Osea, bera doia zure gana eta esaten dutzu, pues, bueno, erderaz, bueno, berak erde. Pues, que me gustauko jatan, interesatzen jata, lehengo, bideutxeko lehengo, lehengo referentzia banatzia. Eta datorren urtean esaten da, bueno, bebai banatuko tau, eta bebai banatuko tau. Eta lehengo referentzia horrek itzen dau bide bat, eta gero beste guztiak badia dakau pizkatxo bat bidea inda, banaketa bidea inda. Egiza esan, karo, zelan garan musikari oso desberdina, musika desberdina egiten dugula, bentsaera desberdina dakagula, sorionez, niri hori da gustatzen jatana bide utxetik bebai, badibidez, nik musego batek disko gehiago saltzen ditu kontzertuetan, anarik baino, anari gehiago saltzen daudenetan. Baina, bueno, hor ja, eitzen da saretxo bat. Eta, bueno, gutxi gora bera hori, nahi neban esan. Bai, bueno, ari gara asko hitz egiten... Bueno, eta hori, daukatemen, abantaia da, elkarlana denon artean hartzen dugu zerabakiak, eta, bueno, eta gero gogoratzen naiz behar, anekdota bezala katapuntauta, junitzanean bikera badakizue, Merkate la Musika, hori antolatzen da Etxeparekuak eta Eusko Jaurlaritzako Euskadiko soinuak, hango Imanolek esaten zestan, zeban, denbora guztian, txapa ematen, eski bide huts, eski zarete profesionala, baina daukazue profesional maila, ez? Denbora guztian, eski gustatuko litzaiguke zuekin zerbait egitea, ezaki zer. Ez, zelan, ez profesionalak ez izan da, badaukagula maila hori. Ez dala zertan disketxe bat izan behar eta enpresa bat izan behar gauzak. Gauzak egin alizatzen, bueno, ez? Ez nik uste du, karo, niretako maila honeko taldea da, bertan behar duen. Ez, baina erokorrian nik uste dut nahi kondo. Hombre, oso saia da, ze gertatzen den moduan leku guztietan, jende asko gara, profesional bakarra uste dudala irazoki, eta dano dakauz, entreke umiak, lanak ezaki zer, elkartzeko da rollo bat, eta bakoitza daka bere iritzia, eta, bueno, ez da erreza, baina, bueno, hor gabiz. Aipatu duzu Euskadiko soinuak programaena, bueno, hori ere bazen puntu bat aipatu nahi nuen, ez? Hontan, erakunde publikoek ze paper jokatzen dute. Ari gera izketan, bueno, nor bere antolamendu horretaz, ez? Baina, bueno, bauzkagu erakunde batzuk hor, zein da bere papera eta zein izan beharko litzateke zuen ustez? Ez da gita. Horrela, oso galdera orokorra behar bada, baina... Ez da git, lehen aipatu dugunetik hasita igual, nik uste dut, oinarrizkoa dena da, ze funtzio ikusten diogun, edo ematen diogun kulturari, ez? Eta uste dut erakunde publikoek ematen diotena ez dala euki beharko lukeena. Baina, erakunde publikoei kritika egin ostean, uste dut geuk ere, jendeak ere, kulturari ez diogula ematen garrantzi handirik. Ez dakit, oinarrizkoagoak iruditzen zaizkigu beti beste atal batzuk eta beste alor batzuk kultura baino, ez? Anekdota eta detaile tonto bat da, baina jendeak esaten du liburuak garestia direla. 15 euro edo 20 euro ordaindu behar dituenean. Baina ez zaigu garestia iruditzen, ez dakit, telefono bat, ez dakit zenbat euro ordaintza, edo berdin zait zer. Eunetik gora uste dut. Bai. Baina berdin zait, beste zer gauza ere, bai. Orduan, geuk ere ez dakit zenbateraino balioa ematen diogun kulturari edo egiten den horri, ez? Azkenean, gure burmuinen elikagaia edo den horri. Ez dakit oso ondo badaukagun kulturari balioa emateko kultura bat. Biak lotuz edo. Eta uste dut horrek, hori, azkenean erakunde publikoetan ikusten den politika hori, nolabait, beraiek zilegizkotzat jotzen dutena ere bada, hau da, beste adibide batera etorrita, komplikatuagoa da, baina guen jainekin 20 urteko kontratua berritu du Eusko Jaurlaritzak, eta Jose Luis Bilbao atera esanez,
Ferrari bat nahi baduzu, gasolina eta bota behar zaiola. Orduan, eta gero Inigo Astizek idatzi zuen Ferrariaren parabola, eta klaro, zertarako nahi duzu Ferrari bat, ez? Edo jendeak Ferrari bat behar aldu, hori da beste kontu bat, ez? Baina azkenean, kultura zertarako erabili nahi duzun, horren araberako kultur politikak jartzen dituzun martxan. Eta nik uste dut, ia denok daukagula ja janda, kulturak balio duela beste zerbait pizteko balio duen einean. Hau da, museo batek balio baldin badu, turismoa erakartzeko... Kasu honetan... Orduan balio du kulturak, baina bestela ez du balio. Hori ez badu pizten, ez du ezertarako balio. Netzat hor dago, koeska ez. Eta uste dut, kulturari ematen zaion balio ezean dagoela benetan kontu honen gakoa. Ez dakit, ez dakizela, baina okurritzen jataia eskolati bertatik eman behar zaiola garrantzia edo. Dago eskuntzan problema bat honekin. Nik usto baietz. Ni ez momentuz ez dakit, lontzen gainean zeusere akurri dut, baina argi dau. Gero eta musika gutxi hau dake, hori da negake, ez nahiz hasiko men. Nik uste dut eskuntzan bai daola. Eskuntzan gizartean ez dakit da, nian dago hori ez. Baina kultura alferrikago gauza bada, ez du zertarako balio. Esan nahi dut. Hori da, unibertsitatean bertan ere, geroz eta gehiago baldin badira, merkatuari begira egindako kurrikulunak eta merkatuaren eskaerei erantzuteko egindako pertsonak, unibertsitatean bertan, horrela baldin bada, esan nahi dut, inutila den horri, kulturari, pentsamentuari horri, etzaiolako baliorik ematen, ez? Orduan, hori nik uste dut erabat sartuta dagoela hezkuntzaren fase guztietan. Literatura, ez dakit, ematen den ere, orain, eskoletan, baina, ematen denean ere da, gauza aspergarri, rollo bat, ez? Eta, orduan, ikuspegi hortatik gero oso zaila da hor sortzea olako goze bat edo egarri bat, ez? Eta egarririk ez badago, ez zaio ikusten baliorik horri. Aipatu duzu, gizarteko jarrera bezala, baliorik ez emate hori, kontra egiteagatik neurri batean edo, baina, azken aldian, ez dakit kontra egitea den ere, azken aldian crowdfundingaren formula hau aurkeztu zaigu, kultura finantziatzeko etorkizuneko formula balitz bezala, zer iritzi duzu horri buruz? Hor adibidez, bai, herritarrek aktiboki bultzatzen dituztela proiektu kulturalak, ez? Nola ikusten duzuen? Nik ez dakit, sasoi baten zure osaba, bazekasun osaba bat Ameriketatik etorri zara eta sekan diru asko eta berari eskatzen zetazun, da oin herritarreri eskatzen zetazun, ez dakit. Hombre, segun, crowdfunding mota asko bai dauz, ez? Hombre, nik ez dut gehiagik pentsa, baina, espada kasu zeo zer itxeko eta justo dirua behar dozu, ze beste moduren baten ezin dain, ondo erizte jata. Kontutan hartzen, gero crowdfundinga eramaten daben enpresa be, diru behar baten dabela. Hori kontutan hartu behar. Berak ez dagoa dirua eskatu beharrik. Ez. Tagit, hemen ekimen askotan eginda eta urtetan eginda hori, ez? Azkenean jendeari dirua eskatu gauzak egiteko eta aurrera. Baina nik bai ikusten diot hor momentu batean arrisku bat izan daitekeena eta da neurri batean aurretik erosi, ez dakit erosi. Aurretik lortu nahi duzu publiko bat, publiko horrek aurretik jartzen du dirua, baina aurretik dirua jartze horrek ez altzaitu momentu batean baldintzatuko edo esan nahi hor ez aldago arrisku bat hortan, ez? Azkenean, dirua jarri duen hori bihurtzen da zure sormen prozesu horren jabe, nolabait, edo baldintzatu dezakeena. Ez dakit, gertatzen den,
edo Baina ez ze da zentzutan gertatzen. esaten duzu, adibidez, noia grabatzera hau, eta igual gustauko jatan denbora gehiago egotia, ze derrepente eukidot inspirazio bat, eta ez nahi disko bat, nahi dut disko doble bat, ze esaten duzu, Bai, ez dakit. sortze prozesuan euki aldozula igual... Bai, edo, bueno, hau ja, zera da, paranoikoa da, baina nik dirua eskatzen badut diskoa egiteko, jakingo dut zeinek jarri duen dirua, ez? Izena bizenekin. Ez dakit, hainbeste Edo crowdfunding, ez dut ez dakit, jakingo. igual norbait edaki. Ni ez dakit nola da. Baina esan nahi, azkenean ikustea edo jakitea zenbat jendek, zenbat diru jarri duen eta nolabait horri erantzun beharra ere bai, ez? Ez dakit, beti daukasun noski publikoari erantzun beharra, dirurik eskatu ez arren, ez? Azkenean ardura bat dago beti sortzen duzun momentutik, ez? Bai. Baina hor ardura hori gaina esplizitoa da. Osea, hainbeste jendek, hainbeste diru jarri du eta ba ez dakit, nahi dute izatea portada olakoa. Eta nahi dute izatea 17 kantu eta ez 13. Ez dakit, Baina hori ez da kezkatzi, hori ezin da, ez? Zuk itzen duzu nahi. Ez dakit. Badaki dauzela crowdfunding mota asko. Ez dakit. Ja, ni neu adibidez ez neuke ingo. Ni azkenengo ez dakat problemaik esateko, azkenengo diskoa 5.000 eta piku euro izan ziren. Hori hor da horrek eze bala, eze bezko barau, produkto de moruan, bestela ez dakizen bat izango zen. Baina, eta ni, nire soldata ez dator bat, kopuru, oza, ez dala proportzionala, baina ni nahi zaune bande nire dirua ipini, baina bai, nik uste dut hor da hola, txiki zeo zer nire, bai, ulertzen dut. Ez daukat zea eginda, aztertuta, ez ondo pentsatuta, baina nik esatetzut nibe errezelo bat, askatasun faltarena, edo ez dakit, baldintzatua sentitzearena, edo... Bai. Uste dut ez neukela ingo gustora. Eta herritarrari begira, askotan ere, ez dakit, nik pixka susmagarria egin zait crowdfundingaren kontuarekin zenbat bultzatu den medio handietan ere diskurso hori, ez? Ez da azkenean ere nolabait azpitik, baina herritarrari alako kopago edo berrordainketa kultural bat sartzea, ez dakit. Hori da beste bigarren zatia edo, ez? Hau da, kultura nahi duenak aurrez ordaindu behar du kultura hori jasotzeko edo, ez? Ez dakit, olako irakurketa bat ere badago, ez? Bestela ez dugu egingo, bestela ez da egingo, ez? Edo ezin da egin. Ordan. Bueno, orain dela urte batzuk, Xabier Zuri Sustraiko Lina gintzizun elkarrizketa batean, esaten zenuen, eta bueno, ja pixkat lehen aipatu den ziketa edo hezkuntza kulturalaren kontu honekin otuta, museoak badaudela pentsatuta jendea ez sartzeko, komatxo artean. Hau da, badago ere hor esi bat herritarrak ez dezan maila batetik aurrera kulturan parte hartu? Bueno, hori izan banuen, ez nago neure buruarekin nagoz. Justu uste dut orain alderantzizkoa dela. Hau da, nolabait, jendea sartzeko daude museoak eta beste hainbat areto eta gune, beste kontua da barruan zer gertatzen da. Ordan, bai, erakarri nahi da jendea, baina gero ez dakit benetan ez jendeak zer bilatzen duen museora joaten denean, eta ez museoak zer ematen dion jende horri. Eta berriro bueltatuz Guggenheimera, denak aspertu arte, zu Guggenheimera joaten zarenean, eta sarrera erosten duzunean, ematen dizute audiogia bat. Automatikoki. Hau da, esaten dizute zer ikusi behar duzun artelan bakoitzaren aurrean, eta
museoaren arkitektura nolakoa den, eta museoan ibiltzearen esperientzia nolakoa den. Ordan aurrez datorre ezarrita ikusleak zer ikusi behar duen, eta zerrekin atera behar duen hortik. Zer eta nola, ikusi behar duen. Bai, dena, zer, hori da. Daude 4 kuadro, eta 4 horietatik bakarra dago audiogian, orduan denak daude audiogia azaltzen den kuadroaren aurrean, entzuten kuadro horri buruz zer esaten dizun museoak. Kuadroa hor jarri duen museoak. Eta horrela egiten duzu rekorrido osoa. Orduan, uste dut jendea sartzeko daudela museoak, baina beste kontua dela gero zer ematen dizuten. Eta jendeak zer bilatzen duen ere ez dakit. Askotan zalantza egiten dut. Museo bat oso nekagarria da. Arreta osoz ikusten baduzu erakusketa bat eta asko nekatzen du. Eta, baude azterketak, esaten dutenak, geroz eta denbora gutxiago pasatzen dugu kuadro edo artelan bakoitzaren aurrean, eta, gehiago da holako paseo bat, museoan, beste ezer baino, ez? Eta orduan, uste dut hor dagoela kontua. Eta ez museoak bakarrik, esan nahi dut, beste guztiek ere bai. Eta bueltatuta pixkat medioetan kulturari zer leku eta nolako lekua ematen zaion ere oso kuriosoa da, ez? Kuriosoa zerbait esateagatik. Hau da, bai albistegietan, baina telebistan oro har ETB-en ze leku dauka sorkuntza, ez zait gustatzen bat ere, sorkuntza hitza baina. Sorkuntzarekin lotutako saioak zenbat daude, noiz botatzen dira, ze tratamendu ematen zaio sorkuntza horri, artera itzulita, adibidez, medio handietan, kuriosoa da, bakarrik azaltzen da, subasta batean, kuadro batek sekulako prezioa izan duenean, salmenta prezioa izan duenean, eta errekor bat gainditu duenean, ez? Eta orduan, netzat hori da kontua, da, nola azaltzen da kultura? Ez zenbat jenderen gana iristen den bakarrik, baizik eta nola azaltzen da, ez? Edo ze tratamendu ematen zaio. Eta badago gara, kontzeptuen arteko lotura bat, ez? Arrakasta, dirua, olako franja batean mugitzen hasten da albiste izaten ere. Hori da, ez? Baina, artistak eta segun ze artelan badake hortara asko, ez? Baduka? Hori, segun ze artista zaran eta zelan itzen duzun eta, si zara de renombre esatu da moduan, hori, irabaziko zu, deuzin pertsona normal baino gehiago. Osea, ez beste artista bat baino gehiago, ulertzen da zu, ez? Ja, ez que artista renombrau bat izatea da, politikari edo, jo que se, boltsa, korredor de bolsa bat moduko izatea. Baina, adibidez, hori, ez? Ikuspegi hori, demagun. Berdin musikaria. Bai, hori da, baina... Zuzara ez dakizen eta eukiko zu nire katzetan 3.000, 4.000, nola ez dakizen zero, handixaua. Baina ikuspegi hori, medioek ematen duten ikuspegi hori, hau da, Bruce Springsteen datorrenean Donostira kontzertua ematera, eskatu ditu 50 toalla zuri, zertarako ematen dira olako gauzak? Olako datuak zertarako ematen dira? Zertarako ematen da ikuspegi hori, ez? Garrantzi gehiago emoteko jokan. Jendea pentsatzeko, noia ikustera Bruce Springsteen, dala... nahi dago, ez dakiz toaiak eta... Noia ikustera, ez dakizela nesan, ez? Zara ikustera ja, guau. Claro. Superestrelliago da, erabiltzen baitu zenbat eta toaia gehiago erabili. Bai. Hori da superkutre, baina eta hori medioak, edabidea, zabaltzen dabe. Hemen izaielako be, ez dakit. Gehiago salduko dute, ez? Gehiago salduko dute eta hori janetako merkatuakin. Gehiago beteko dira hotela, bokadio gehiago salduko dira, Donosti superguaia salduko da munduko beste herrizenak, ez dakit. Donosti bada superguaia, Donosti bada superguaia bestela ere. Museo ez hitz egin dugu, ikusi dugu ze
aipatu dituzu zenbait kontu nahiko kritikagarri, baina orduan artea eta kultura ze espaziotan dago bizirik. Azkenean, azpiegituretara bai bideratzen dira adibidez fondo publiko asko. Ezakit dana da zer iritzi duzuen hoietaz, hau da, kultura azpiegituretaz orokorrean eta horiek jasotzen duten laguntzaz, ea egokia den, ea erantzuteko ez dizu. Nik hasiko nitzake nik ezak atarri adibidez. Ze azpiegiturek jasotzen dute Eusko Jaurlaritzako dirua, adibidez, Arteleko jasotzen dau, Tabakalerak jasotzen dau. Arteleko ez, baina, bueno. Diputazioak. Diputazioarena da, Arteleko diputazioarena da, baina, bueno, azpiegituretan, imaginatzen dut... Ero subentzioak, disko bateri subentzioa, ero liburu bateri subentzioa, hori be sartu alda zure galdera barruan? Ez, nik azpiegitura gehiagari naiz, hau da, edifizioaz. Bai, mamotreto. Bai, baina, bueno, hori urtetan egindana da, lehenengo pentsatu eraikina, eta gero ikusiko dugu, nola betetzen dugun. Ez? Ez da gite, nire iruipena hori da. Baina galdera da, bueno, hori horrela izan da, baude egongo dira, espazio batzuk benetan beharrezkoa direnak, bueno, kultura bizi bat. Artean non dago bizirik. Hori, non dago martxa. Hori. Gaztetxietan, liburutegietan, zelan dira bain kulturetxietan, Oiek dituzu ezuek ere gogokoen igual eguneroko zerako. Ez nek izan ze galdetu, ze erantzun da ipine ban, hori, ez dakit. Edo gero adibidez, hau da, anekdotikoa, baina nire gurasoek badut elkarte bat esperientzia eskola edo... Eta hor dauz, da piku sozio dira, eta aztian birritan juten da pertsona desberdin bat, ez dakit, izarrei buruz hitz egitera, Victor Gonzan zinari buruz hitz egiten, ni rock and rollarren sorerari buruz, aurreko astean egon izan Anderrizarri ikusten, jo, netako hori da kultura. Osea, jakitzea zelan bizi diran Boliviako mineruak, ez dakinun, eta zepen ematen dute, heltzen zara jakitera bai, zepen ematen dute, baina emakumeak bortzatzen dituzte, aurra jotzen da bez, ez dakit, osea, nahi dut esan, osea, gozada bada, eta hori dira, da elkarte bat, jasotzen dabe uste dut, de vejezako laguntza edo, baina eurok montatzen dana, eta da, osea, dator jende bat, osea, eta hori dira, berrogetamar urte eta gehiago jubilatu batu elkartea. Nik ere uste dut azkenean, hor, ez dakit nola esan, baina lurrean edo oinarrizko zea horretan dagoela bizirik edo hor daukala zentzua, esan nahi, nik ere horrela ikusten dut. Gero, badago beste kontu bat, eta da, nire ustez bintzat, betikoa, edo hasieran aipatu dudana, eta da, kultura nola definitzen duzun, eta ze zaila dan kultura ondo definitzea. Lehen galdetzen dut, herritarren parte hartzia zelan, badakit igual ez datorrela erira, baina adibidez. Osea, zabaldu web horriza, eta ez jakin, eta nik zein lehik eta herritar moduan, hemen entramau guzti honetan. Karo, ero izan bian ez partaide, ze karo, soiaz behiratzen, eta hor musika arloari dagokionez, badago musikaren bulegoa. Nik enterau naiz, oin. Osa, aztizek idatzi deztanean hori, eta zuk bialdez estasunean galdeketa. Nik ez nek izan. Hori bedan ere kritika, osa, nik izan da musikari bat nahiko aktiba. Interneta elbeztan ere mundu hori, baina pizka kontrolatzen dut, hola. Eta ez jakitia hau dana dagoenik, igual ez naizelako interes hau bez, baina... Osea, hori eta gero ja gehitukot, porque nahiko flipau neban be, estanean igual ostiralean etorri jatan eskabat, azaldukot zuet. Esaten, zelan dauan dago plataforma bat, musikarien elkartea. Ni ez nekien. Zaitzik ez, osea, ulertze ez da zuen, zaitzik ez nek izan. Igual ni naiz, naizela bizkat, ero bizi naizela hori, baina nik ez nek izan. Eta hori, lehen esan dutena. Eta ez dakit nola parte har dezakegun herritarrok. Herritarrok, nila zut esaten, bueno, zu, jakin guzu. Ez dakit. Nik,
uste dut, eta hau ez da oso ondo pentsatuta da, teorizatuta daukadan kontu bat, baina badaukat irudipen bat, eta da alderdi guztiek, era guztietako alderdi guztiek, eta oroar erakundeek parte hartzea deitzen dioten hori ezote den parte hartzearen representazio bat. Eta hor badaukat beldur bat, bai honekin eta bai beste proiektu askorekin, eta da hori bez, baita izaten, azkenean nola hartzen du parte herritar batek olako proiektu batean. Edo nola bermatzen dugu herritarrek esandako horrek edukiko duela ondorioren bat. Hori. Plan batean eta gero gauzatuko dela plan hori. Ez dakit. Iruditzen zait, batiz bat, olako maila, olako esfera batean ari garenean, gauzak oso urrun daudenean edo abstraktuak direnean, zaila dela gero hori ondo lotzea eguneroko errealitate horrekin. Nik ipiniko zut begira, nire aizpakin itzein izan dut honena, nire aizpak darama, dago sartuta artxibo eta bibliotekako elkarte horretan, idazkari da, esakiz eta eurok eraman dabe proiektu bat, aurretik zabalduta zeuan. Ze gero berak esaten zetan, klaro, proiektu guzti honek, gero lege, aldatzen da, zergat urzetzen, aldatzen da, lehendakari aldatzen da, legislatura aldatzen da, eta batzu gelditzen dira holan. Hori, baina dato bezala nik uste dut importantia dela. Eta aizpaketa, eraman dabe proiektu bat aurrera dela, liburu digitalen maileguan. Esatez eztan, berak. Un baston. Lizentzietan eta lagadabela diru bat. Eta gero, klaro, esatez eztan. Benetan hori da kultura, herri kultura, noia pizka gauzan astatzera, baina netako esanguratsua dabe. Mundu guztiak daka herrider bat, ibuk edo zelanitzen da? Irakurtzeko katxarro bat, jende guztia daka interneta, ez dakit. Asko bai, baina bizi dugu momentuan batzuk eta pizkat alarmista, baina batzuk ezak jateko, bez? Orduan, halako proiektu bat zentzua daka. Enbeste diru gastatzia, ez dakit. Herritar guztien dako estan zeo zertan. Botatzen dut zertan. Ondo. Galdera zuek ere erantzun dezakezu, bideo batez gorazten dizuet mikrofono askatu dezakezuela eta nahi izan ezkero, hasiko dugu elkarrizketa. Eta gehiago, nahu pentsatzen. Jendeak ez da benian irakurtzen. Ez da benian, dabiz nera izpatatik borrokatzen, sustatzeko irakurpena ezakizer, eta hori txia. Joan naiz porpeten eraz, baina... Baina hori tokatzen zaio egitea, ez? Behingoz, erakunde publikoen alde jarrita, tokatzen zaio hori egitea. Ezin dute bakarrik begiratu hori zenbat jenderen gana iritsiko den edo... Nikola ikusten dut, ez dakit, liburutegiak, hau da, liburuak dauden liburutegiak ez direnak digitalak badaude. Ez dakigu zenbat jende joaten den liburutegietara, zenbat jendek mailegatzen dituen liburuak, baina egon beharra... Gutxi esaten. Bai, baina nik uste dut zerbitzu publiko bezala egon behar duela zerbitzu horrek. Hau da, ez dut uste jende gutxi joaten delako liburutegi bat iztea ondo dagoenik. Eta gauza bera esango nuke liburutegi digitalarekin beste kontu bada, ez dakit zenbat diru gastatu duten, ez dakit... Neri holan esan, ez dakit zenbateraino den pertinentea edo beharrezkoa momentu honetan, baina bai tokatzen zaiola, erakunde publikoei tokatzen zaie, jende kopurua ahaztu pixkat, hau da zenbat entzat dan hori, eta gauzak egitea nik ala uste dut. Nik uste hor lizentzienean eta nik uste
irakurri dudanaren arabera behintzat, itxura dauka behar bada, aldaketa hori digitalea pasatzean, kasi, egin ditzakezula gauza gutxiago, edo tratu daukarra bateatzen dela digitalean paperean baino. Nik impresio hori hartu nuen behintzat nola egin zuten ikusita ezakit. Bueno, dena dela, hau badago lotua ere, azkenean lizentziez gain pagatzen direna hor dira egile eskubideak, ez? Bueno, orain dela gutxi izan dugu albistea, egile eskubideen euskal agentzia bat edo martxan dagoela, ezagit, albiste hori nola hartu zenuten. Nik ez diot kasu handirik egin. Ez dakit, behar bada ez naizelako egile bezala kezkatzen nagoen gauza bat ez talako. Ez que eta gai bat, a ber, ni bez ez dut irakurri, baina, bueno, bai, ez que ez da moten denbora, osea, jamen ezitzen gauzak, eta hori da, bueno, honek egunetan nagoen dut, eta hurrengo hori pentsatzeko gaia da hori. Aurrekoan egon izan idazle batekin da zen, badakizu hontaz ez, ez que ez da, ezak atarri, ezak izan, baina hurrengoa da hori, investigatzia horri buruz. Nik uste beharrezkoa dela. Beharrezkoa dela lako... Bueno, ez que, a ber, ni ez, inoiz ez dut, inoiz ez nahi segon registrauta ez gaen, beti norbaitek eskatu da ez da ez Creative Commonsen bez, porque osea, nagikeri zagaitzik, ez dut, ez neban pentsa, ozak izer, eta dauz, osea, ni grabatzen du diskoak, eta ez dauz registrauta inun. Eta norbaitek eskatzen badezta, ni beti, pelikula, korto, ezakizela, ni beti lagatzen dut. Beti lagatzen dut, hombre, sin animo ez badabe dirua ataratzen horrekin, ez? Baina, karo, ze pasatzen den, ondiokan ez hori da, asko irakurri bat eta ez naiz atrebitzen asko berbaitzen, baina ze pasatzen da egile eskubidekin. Karo, nik ez nau registrauta eta itxuria, hori badakizu ez, ez gaek, osea, naiz eta nire lanak, oin ez gaeri buruz, general espainola ingotu erba. Naiz eta nire lanak ez egon registrauta, eurok jasotzen dabe nire lanan, zelan esaten da, difusinuan dirua. Karo, eta nik esaten dut, eta zer. Eta nik gelditu behar nahi zor, osea, ez gaik jaso bidau nire lanakin dirua eta ni... Orduan ez dakit. Ez dakit zelan funtzionauko da bene ez gai euskaldun horrek. Baina nire hau pentsatzen, buelta batzuk emati. Hauin badau jendia, Ainara Legardonek idatze dau horren gainean, eta nahi dabe, eurok esaten dabe, nahi dabe barrutik aldatu. Osea, izatia pizkat nahazketa bat lagundu mesedez, lizentzia libre eta osea, bai egotia registrauta, baina bai eukitzia lizentzia librea. Hori da oso zaila, baina, bueno, alako hibrido bat lortzea nahi dabe. Eta hori hobeto ikusiko zen. Bai, Ainara Legardon aipatu zu, ematen ari da tailer batzuk eta autoekoizpenaren inguruan ere. Igual hori ere, formazio lan bat ere badago egin daitekena terren horretan. Hau da, bestela jendeak bakoitzak bere kabuz tiratzen du, eta igual ez dauzka eredu batzuk edo buruan, ez? Beharrezkoa da lan hori egitea ere. Bai, nik uste dut, adibidez, esatetzuen neska hori etorri izana musikari.com oza, Jaurlaritzan elkarte, ez, ente, zelan esan da, ezkertak zelan esan. Erakunde, edo, erakunde. Erakunde hori pizkate asaltzen, saltzen, ez dakit. Berak esatez ez begira, guk batez ere lan itzen du fakturazioan, oza, fakturatu, badao musikariak ezin dozuenak faktura, ozakazuela aukerarik, guk itzen dugu lan fakturazioan, ataratzen dugu disko bat musikari desberdinekin, hau da, ezin da bena kudeatu edo, ordaindu bere hori, guk itzen du disko kolektibo bat, eta gero esaten zeban bebai, asesoratzen dutzuela juridikoki. Eta nik uste dut hori, ez que elkarte hau, egon nahi zen irakurtzen, hombre, badakaz bere, nik uste dut, ez dakit, uste dut, ez dugula esagutzen askok, eta nik uste dut ondo gongo litzakela, adibidez, hori, asesoramiento juridikua,
gero mendake sarien, osea, kontzertu salen sariekin harremana, zer gehiago, esaten zestan? Bueno, irakurriko zuet pizkat zelan jartzen den web horri izan. Fakturazio zerbitzua, aholkularitza legala eta juridikoa, bazkideen lanaren edapena, diru laguntzak, prestakuntza profesionala, gehi artistikoa, hori oso ondo da, bueno, oso ondo bai, printzipioz, ez? Etortzen badan norbait, hori kursillo bat emotu, handan alakua, eta gero musika jardunaldietan parte hartzea, kulturrekimenetan parte hartzea, hori oso ondo da. Baina benetan ez dakit, ez dut ezagutzen inork ez da esan, bera, nago musikari elkartean sartuta, eta jaso dute kurso bat ezakizeri buruz, edo etorri daina Legardon, da saldu dezko pizkat egile eskubideen, ez dakit, hori, ez dut ikusten reala. Eta hori, proiektu hori guztiak ez ditut ikusten, ez dut ikusi nion, oza, da, como, ez dakit. Ez dauko jatan ikustia, ezagutzia norbait, eta gero ja, kontauko zuen nire hori, baina, karo, jo nintzen jarraitu noan investigatzen web horri izan, noia zuzendaritzara, eta dira aurreritziak. Badakit aurreritzia direla, eta onartzen dut, eta igual, urtengo sari hemendik zaten ket fatxa. Baina, karo, zuzendaritzan dago, zuzendaritzan eta bokalak dira. Danak dira, holan, jazz musikari mitikuak. Hombre, igual, baina, ez dakit, nire egiteko eta ikusteko eta guztoko hain alden dutan daudenak. Claro, nik ikusten badot, zuzendaria dela Joseba Irazoki, bokala dela ezakizein, eta nire gertuko horrek, igual, gehiago fidatzen naiz, baina ikusten dut jende hori, eta sartze jata pizkat aurre iritzi. Osea, ze dira, danak, jazz mundukoak, eta ez dut esaten jazz mundua, ez baina dira arroio instituzionala, kepa junkera ez dago, eskerra, segungo balit ja, osea, ez netzen kaso hori pesegingo, baina ez dakit dagoen jentia be, dira dana, jazz, dakizer, gero subenzino gehizena jasotzen da benak, bai, eta bizkatolan, ez dakit. Eta ez daka zertan, eta nik uste dut egingo naizela bazkide elkarte honetako. Eta holan igual kontabaldetzan norbaiti benetan merezi da ben edo ez. Baina... Ordua jo digu, arratsaldean, aipatu dugu ere beste mainguru badaukagu, bertan izango dira gai hauetaz guztietaz ere hizketan, Joxean Muñoz Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburu ordea, Xabi Paia Donosti 2016 proiektuaren izenean, Gotzon Barandiaran izango da, geuken ikuspuntua ematen, eta Bainat Gaztelurrutia Plateruenako kudeatzailea ere. Beraz, arratsaldean 5:00 izango den zita horretarako deitzen zaituztegu, eta, mila esker biei, mila esker zuei ere hemen egoteagatik, eta hurrengoan denbora gehiago daukagun.